Bideo berezi honek janzkera berezia merezi zuen. Zergatik? Udako jai moloiak gertu ditugulako. Zeintzuk eta noiz. Luiaondokoak, jaietako bigarren txanpa. Amurriokoak, Goroiguarrako. Arrankudiagakoak, Odolosteak eta askoz gehiago. Laudiokoak, luzeak bezain potenteak. Okondokoak, oso jai herrikoiak dira. Orozkokoetan, berakatzak eta garrafa protagonistak dira. Eta Artzinegakoak, azkenak eta goberenak. Adi egon eta ez galdu ezer, jaiegun guztietako deialdiak Aiaraldea jaietan aldizkarian eta aiaraldea.eus webunean egunero momentu guztietan ikusgai dituzue. Ospatzeko, dantzatzeko eta topa egiteko garaia heldu da. Gora Aiaraldeko jai herrikoiak!